aurtengo urtean Barakaldoko 3000 taun familiatik gora oraindik ezingo dituzten larrialditarako diren laguntzak eskatu eta jada ba herenegun otsaiak bat izan zen laguntza hauek ireki beharko ziren lehenengo eguna eta abisatzen genuenentz eta udaletxeak udaletxeak ere esan zuenentz ba astelenean etzen inolako laguntzarik eskatzeko eperik zabaldu, horrek esan nahi du, ba oraingoz 3100 familia hoiek itxaroten jarraitu beharko dutela. Hauzekaitik gertatzen da eta pasaden astean salatu genuen, ba oraindik ere pasaden urteko larrialdietarako laguntza hoiek tramitatzen ari direlako. Honetxek esan nahi du, pasaden urtean 7 hilabete ematen bazituzten laguntza hauek guztiak, ba tramitaziotarako eta dirua familiei helarazteko, ba oraindik ezer ez duen ez duten ez ireki, ba datorren aurten, ba agian ba laguntza horiek eskatzeko, ba bate daki maiatzera arte edo noiz arte itxaron beharko duten eta lagun eta urte guztia behintzat inolako laguntzarik gabe jaso beharko, osea pasatu beharko dutela. Eta berriz ere aipatuko dut larrialdi hitza, eta larrialdi hitza esan nahi du ahalik eta azkarren izan behar dela. Beraz, oraintxu bertan udaletxeak bere eskumenean duen erantzunkizun handi bat ba alboratzen ari da.